Pertsona hobeago bat izateko bitartekoa da, mundua ulertzeko beste modu bat, eta baita ere, zeba ez, mundua aldatzeko ere beste bitarteko bat. Bada, zergaitik. Printzipioz, bokalan zabaltasuna ere gustatzen zaitelako, da oso zabala delako, da silabak izatia esan nahi dulako, izan, antzerkian ere izan behar delako, eta horrek pixkat aldarrikapen kutsua ere badaukalako. Edo reafirmatzen delako izate horretan. Izate hori exigitzen dulako antzerkiak eta errebindikazio bat dalako ere bai. Aldarrikapen bat dalako. Bai pertsonala, ni naiz hemen, eta defenditzen dut hil arte. Antzerkia bera eta sortzeko zure moduak eta zure etika eta etikakin lotutako estetika hori aldarrikatzea ere bai. Teatro propio aldarrikatzea. Bada espresio bide bat, ez bakarrik antzestia edo aurpegia jartzea edo antzerkia osotasunien ikusita ornastutzen dira bai musika, bai nolabait ere koloriak eta pintura, gorputz mugimentua, espresioa, multidisciplinarra da eta ez dizu astirik ematen aspertzeko. Ikuskizun bat auzolanean nola sortzen da? Bakoitzak bere aldetik jarrita. Orain taldekidei gabe, elitzake zer egongo, elitzake proiektu ikan egongo. Eta kriston lana ari gea egiten eta ari dire egiten, bai? Aktoreak, ensaio ordu desente sartu ditugu eta inork ez du duro bat ikusi oraindik. Antzerki talde ofizialek edo kobratzen dituzte ensaio ordu guztiak eta askoz ez ere erosoagoa da. Aurrenengo momentutik zaudeia rekonpentsa horrekin. Guk egin deguna da, 1900 eta 12. urteko gizartea nolabait argazki bat atera, gizarte horrei, eta sartu dugu inondikan inoa gizarte horretan pegatzez duen beste pertsonaia bat. Dela bodyboarder bat. Tragedia bat kontatzen dugu, baina pixkat ilusioz beteik eta bere bizitzako aukera dela sinistuta dagoen gaur egungo pertsonaia baten begitatikan kontatuta. Eta hor atera dan nasketa xelebre hau, nahiko surrealista gertatzen dela eta hor jorratzen dugu umore nahiko absurdua eta freskua eta bizia. Ziklogenesis esplosiba! Nizaiatuko nahi zaldeten egiten baino jendia egiko. Laguntzarik edukiesak ere bai egia da bultzatzen dula ere norbeak bere esku hartzia proiektuak, bere gain ikustia ardura zerbait aurrera eramateko eta horrek pila jartze eskizu eta baliabideak ez baldin badazkazu, gehiago ematen diozu bai imaginazioai eta sormenai eta zoaz gaina ikusi nahi dezun hori egitea. Beste inolako laguntzikan edo ez daukan jendiak bere proposamenak botatzeko. Ze oso herri sortzaileak gea eta imaginazioa eta talentua soberan dazkau. Orduan aurrea, porque bada.